Gaur hemen Nafarroako Diputazioaren aurrean bildu gara eta baita Gasteizko Parlamentuaren aurrean Nafarroako, Goierriko eta Arabako hainbat hautetxi Euskal Igerekoa eta Iruñako konexioarekin bat egiten duten udalerri kaltetuen izenean, ezta? Adierazpen instituzional bat irakurri dugu aldarrikatuz plataforma berri bat egin beharrean abidera handiko trena eta diru guztiak hor gastatu beharrean betiko trena eta uzten ari duten eta zahartzen ari den azpiegitura hau ba berritu dezatela eta bertatik mota guztietako trenak joan daitezela. Nafarro gobernuko eta uda eta estatuko gobernu ordezkaritzan erregistrotan sartu dugu adierazpen hau esanez nola ez dugun ontzat ematen plataforma berri hau, ez? Nafarroko udalerri kaltetuen 180ak eman dugu honen aldeko sinadura. Gipuzkoan izan dira erdia gutxiz gora bera eta Araban 180 ingurura iritsi da. Beraz, demostratua gelditzen da, kaltetua garen udalerriak apostu egiten dugula betiko trenaren alde eta ez soilik abideradura handian eta hiri handiak lotuko lituzkeen abideradura handiko trenaren plataforma berria.